Astoa. Kaixo, hau da Astoa, enkarterriko gazteen arrastoa. Bueno, zelan zaudete gaur? Ahaztu zaizu laugarren atala dela. Bueno, gaur laugarren atalari ekingo diogu, zelan zaudete gaur? Nahiko ondo. Bai, oso ondo. Baina irakurri ditugu komentario batzuk TikToken, oso ondo. Bai, Bai, oso ondo. batzuk ez hain ondo. No, oso ondo. Ah, vale. Ongi Ni ondo. triste. Salin botatzen dut faltan, bigarren kapitula bere gabe. Esto, Oh, sali. bai. Ez que gainera, aulki honek ardura gutxiago ditu. Osea, aurkezle Bai, egia da, izan. horrengo kapitulan lotuko gara. Bai. Horratzetik lana dago, baina hemen oso ondo. Bai. Baina, Eske, bueno. editorek hartzen dituzten erabakiak. Du kalera. Podcast autogestionatu egingo du. Bueno. Bueno, orduan zeren, ondo, dana ondo. Bai. Bai. ondo. Urrengo Oso ondo. atzeko kapitulu ikusi duzue. Bai. Bueno, oso bai, claro. Bai. Gainera, gonbiatu bereziak egon dira. Bueno, egon ziren. Eta oso ondo. Oso ondo. Bai. Gari, bagoaz ostorritmoa jakeatzera? Bai, horixe. Bale, irukote, gaurko atalan ikusiko ditugu gure TikToken agertu diren komentarioak. Bale? Bai. Txarrak. Musika de tensión. Bai. Txan. Tin. Adibidez. Cristian, banderita de España. Poneos fecha. Wow. Eta batek erantzun dio. ¿Te has visto? Beste batek erantzun dio. Zesatezu, friki. Eta bat, ez daki, bueno, un señor. Cristian, a pedir a la iglesia, largo. Bueno, Cristian, out. Ya, ya está. Cristian, poneos. Unfollower. Gero, daukagu Salimen fan, Bai. bat. Bai, eske, a ber, Bat baino gehiago. nik ikusi ditut bi norabide. Bat da mood hater, eta bestea mood adoración Salim. Super- Osea, bai, bakarrik Salim. Bai, Bakarrik ikusten bi Salim, norabide. osea. Salim edo hater. Eta gaur ez dago hemen. Joe, Salim. Nahi dugu bueltan, Salim. Vale. June. No, Junes. Bueno, bai, June. Mundu osoan famatu da nahi du ezaguna. Tamura suskarse sultan. Salim. Eta jarri dao. Necesito uno que me hable así en euskera. Amen jainkoa. Bedeinkatua. Salim, erantzun zure fansak. Salim. Bedeinkatua. Deko, amairu me gusta. Like. Wow. Oh. Eta bueno, el vasco promedio en 5 años Mohamed, ta. Horri buruz, Zer? Gari? Betiko komentarioak, osea, betikoak. Beti dira horrela, osea. Bai, izarok esan dakoa, alde batekoak, zein bestekoak daude. Bai. Kritika eraikitzaileak eskertzen ditugu. Bueno, Bestela, badaukagu ez dugu bat- ezer lortzen, Bueno. zuek gorrotoarekin, lasai geratzen Badaukagu beste bazarete. batzuk onak, Enkarterri representando, Hori da, hemengo jendeak badaki. eta ya está. Bueno, gero ere bai, daukagu kritikak gure euskararen gan. Batek esan du, bueno, te deitzen da, eta esan du, la forma en la que ni ellos saben hablarlo y se ve como les cuesta. Baina eske Pobre. bera esan du Pobre. ez dakiela euskaraz hitz Baina egiten. gero jarri Orduan du. pizka bat hipokrita bere partez, egia esan. osea. Censurar. Eta orduan nola daki ez dugula ondo hitz egiten, ez dut Ja, ulertzen. Se egin du Google Translate. Wow. Erantzun, Bueno, diote, orduan- erantzun diote eta berak esan du, yo no lo sé hablar tampoco. Sea Bueno. sincerao, sea sincerao. Bueno, Ja, baina, bueno, humilde. Bai. Oso ondo. Bai. Bai, qué pereza dais, dictadura camuflada lo llaman. Los Next. nuevos vascos. Egingo gauza bat, egingo filtro bat, eta hori, eliminar, danak. eliminar gure Sí, perfil. osea, Dokumentarioak ez, jendea. bakoitzak esan nahi duena, baina... Baina oso ondo, Osea, Eduki haien ditugu pilo bat. haien helburua bada hori ipintzea eta pentsatzea igual guregan, ez dakit, ondorio txarrak izango dituela edo Ja. etxean egongo Bai, garela, oso etxean triste egongo gaude. garela, en plan, ai, Torra ja. Baina oso triste gaude. Bai, ez. Oso triste, Oso. minduta. Un minuto de silencio. fatal. Nik esango nuke, komentari honek gogoa ematen digutela jarraitzeko, baina txarrek are gehiago. Orduan, Bai. zuek ikusi. Hombre, Bai, baina ez ditu gerantzungo. Ez. Zute merezi. Niri ezagunek ondo hitz egin didate eta esan Bai. didate, bai, jarraitu behar dugula horretan. Bai, eta niri ere aurrera bai, eta Animo, bai, Oso bai. ondo. Beraz. no sé, o sea, haien ustez, Arrakasta.
Arrakasta. Bai, ezka ber. Pillo bat ikuskizun eduki ditugu. Bai, baina horretan, justo. Bai, Beste baina batzuetan... Claro, es que baina igual justo- izan dira komentarioa inpolitak. Ja. En plan de Espanderita España. Ez baina, eske justo horritza egin dugu Euskarari buruz eta komentarios que izan dira, pues eso, dictadura camuflada, porque tenemos que hablar el idioma que queréis... Erantzun baten eman beharko bazenuke horri, zer jarriko zenuke? Guk nahi dugulako, gaudela hemen. Ez Eta haiek nuke ere erantzungo. nahi dutelako ikusi dezaketela, edo ez ikusi. Ez dakit, aske gara biok. Denok. A ber, komentatu badute da ikusi dutelako bideo guztia, fijo. Salim agertzen delako. Baina, bueno, ondo, posi gaude ez? Bai. Komentarekin. Nola ez? Bai. Ondo? Bai. Bai. Ba, Dira, listo. Aurrera. atalik divertigarriena, niretzako, Bai. iruzkinak irakurtzea da beti. Osea, beti. Oso ondo. Así que, Ba, orduan, neskak, agure esan berko dugu. bai, jarraituko dugu iruzkinak irakurtzen Oso eta, ondo. Oso ondo. eta batzuk igual erantzuten. Ez, Ok. ez. Bai. Ez, emon like. Hemos like. Emon like eta suskribete. No da, pues eso. Bueno, ba, orain astorrizketekin jarraituko dugu, baina joan basarete. Vale. Vale. Vale? Ba, oso ondo. Bueno. Eskerrik asko bikote. Hurrengo arte. Bai, zuei. Agur. Astorrizketaren atalan gaude eta gari begiratu zer tokatzen Ea, zaigun zer gaur. daukagu. Gaur tokatzen zaizkigu Enkarterriko bi bertsolari. Eta nortzuk dira horiek nerea? Ba, gurekin ditugu Aitor Arrutia eta Imanol Arrutia. Anaiak dira. Ez da nabaritzen, baina. Barrutik berdina gara. Bale, Bueno, ba, ziko zuek bat mikroetara ohituta zaudete dagoeneko, ezta? Bueno, pizkatxo bat. Hauetara ez, beste modu batekoa dira plazan, ez? Bai, Jarri jarri ditugu dituzue. apunta eta baina bai, mikrofonora bai. Nahiago dut holtza baten egon hemen baino, agian. Baina bai. Uf, Bai, ba, ez dut horreko gehiago. Deklarazioa, Bale, galdera batzuk ditugu zuentzako. Adibidez. Ze bertso sale mota dago Enkarterrin? Diruduna eta burgesa. Ia nahiaren bromak. Broma bat izan. Ze Humorea. bertso sale, wow. Ez dugu estudio bat egin bertso salei buruz. Gaztea bai. Gaztea, igual euskararen egoeragatik, batez ere. Gaztea eskertua, hori Jon Maiak esaten zuen. Eskerraldean eta Enkarterrietan berak topatu duela entzule eskertu bat. Aldutela botat bertso txar bat eta jendeak txalotzen du. Ez da Bueno, pasatzen hori ondo dago. Ez da pasatzen Euskal Herriko beste txoko batzuetan. Bai, nik uste dute Enkarterriko bertsozaleak daukana dela konpromisua. Ba, euskerarekiko, kulturarekiko, bertsoarekiko. Orduan hor dago, eta naiz eta bertso txar bat bota bere txaloak dituzu. Ondo ez? Hori ondo. Bai, oso ondo. Vale? Militantea da. Bai. Hori da. Eta batzutan bertsozalea ez da hain gaztea, eta hori ere eskertzekoa da. A ber, hemen kontra dugu. Bai, bueno, baina batzutan egia da nik ikusi izan dudana, ba, bai gazteak, baina Adibidez, zein gazteak ere. Bai. bertso poteoetan, Bai, ze bertso sale mota dago? Bai, bertsopoteotan, saian egiten ditugun bertsopoteotan gazteak daude, hor bai. Igual definitu behar dugu gaztea. Ja. Bueno, bai, Claro, bai. Beti gazte, beti Esan gazte. bat. Nik gazte esaten doanean ez da 20 urteko pertsona bat bakarrik. 30 ere bada, niretzako, claro. Bai. Bai, a ber. Hori definitu behar Ja, dugu. bueno, vale. Baina, bueno, poteoetan gaztea izaten da, herri baskarian bada eta hor bertso batzuk kantatzen duzu, baina igual Bai, horria heldu nagusiagoak ere badaude. Bai, hor bai. Bertso baskariaren arabera ere, jatetxe batera basoaz eta menu 30 eurokoa bada, 20 urtekorik ez dago. Ja, bai, Gaztetxe helduagoa baten da. bada, 50 ere ez, normalean. Bueno, danetarik. Danetarik, bai. Vale. Bota. Bai. Uste duzue Enkarterrin bertsolari izatea parekatu daitekela Madrilen surflaria izatearekin? Bagian, bai. Oso galdera ona egia esan da. Nik esango nuke, bai, a ber, nik esango nuke oso zaila dela Enkarterrietan, bertsolari izatea. Azteko, orokorrean ez delako agian eskualde euskaldun bat, eta hemen ez dago bertsoa arrotuta. Ez da, Gernikan, Markinan daukaten bezala, ez? Edo Durango baten gaur egun.
Orduan, esango nuke baietz. Bai, eta bueno, egoera linguistikoa ere. Ez gara zailtasun bat dugu euskeraz bizitzeko. Eta gaur egun formatoak aldatu direlako, baina lehengo formatori, bertsoaren formatori ez da erakargarria. Gazte batengan. Ez dakiz lan esan, ez? Lau viejo horrotza gainean abesten, hor geldi, ez da erakargarria gazteengan. Bai, hori nagusien gandik ere entzuna daukat, formatua Bai. egiten zaiela apur bat zarkitua edo Adibidez, astuna. hori gertatu zaigu adibidez Antxokian antolatzen genituenean urteko bertso saioak, laukatu etortzen ziren, puntako bertsolariak etortzen ziren, laukatu elkartzen ginen, eta gero bertso poteo baten, 1000 bat jente. Orduan, Eta zer egiten honak, ez? eta ez ginen honak, baina formatoa atsegina da. Edo bai. Baina formatu atsegina da. Edo bai. Atsegina da. Trago Vale, batzuk. eta galdera honekin lotuta, errezagoa da adibidez Durangaldean edo Bustiraldean bertsolari izatean karterri baino? Bueno, kompetentzia ere Hori handiagoa da. A ber, hori da gu pentsatzen duguna, Kompetentzia Ja. handiagoa izango da, bertan. Gero idatziko duten Durangotik, heiterrak hasiko diren Baina sartzen. zelan egin duzu galdera parkatu errezagoa. Errezagoa Bai. dela. Durangon edo... Nik esango nuke baietz. Nik esango nuke baietz. Nik esango nuke baietz. ze- Ohituragatik. Guk adibidez ez daukagu nagusiagorik bertzotan ibili gara. Hori egia da. Eurek bai. Eta ingurua bertso saleagoa da. Bueno, nik hori izango nuke ere bai. Ez, Bueno, agian karterri batzuk- bertsozalea da. Oraina. Bai, bizkanaka badoa, nik uste dute sortu dugula hemen uarte txiki bat, nukleo Eta txiki bertso bat, eskola dau. baina etxetik inork ez du jaso hemen bertsolaritza. Ez? Esan nahi dute hartzen tales baten, karrantza baten, eta parkatuko diazu ez dakit norbait jaso duen, baina etxetik nik uste dut inork ez dugula jaso karterietan. Hori da. Vale, zein da... Bota, nahi duzu? Pertsonalki igual. no? Haien- Bai, bueno, zuen erreferentea bertsolari munduan edo lan? Hasi Aitor, Iruna bertso nahi duzu. Referente, maila altuenetan, Bai. nik uste gure sasoian, Andoni Gaina, Maian Lujanbio, Ametxarza, Josu Ustrai, Kolina Ordizien, referenteak bagotza bere bertzokeran, baina guztietatik nahi zenuen hartu zerbait. Gero gertukoan eta ezagututa, a ber, Estibaiez, Xabieren Beita, ez? Horri ziren, igual gure irakasle izan direlako ere bertso eskolan, Baina referente guazi ginenean hoiek. Bai, nik antzeko esango nuke. Esango nuke Euskal Herriko puntako bertsolariak izan daitezkela holan referente, nik ez daukat referenterik. Nire referentea bertsoa da. Ez daukat ditut bertsolari favoritoak, baditut batzuk, baina referente bezala ez nuke inor esango dira esan da. Uste dudan. Eta pertsonalki nola deskribatuko zenukete zuen bertsolari izaera hori edo? Nirea jolastia. Niri papel serioa ez gustatzen. Alegindu naiz, ez zaitu honen baten, baina uste dute niretzako jolastea honena dela eta basiratzea. Niri kontrara, ni erosoago nago bertso sakonetan. Bertso serioagoetan, tragedia bat badago eroso nago. Normala da bertsolari. Gogorra daola esatea, baina hori seguramente antzesle batek ere bardin esango du, aktore batek bardin esango da, ez? Nietzako errezagoa da, historia gordina bada. Baina hori asko ikusten da, bakarreko. Moldatzen az bertso poteoan graziak egiten, bai Manolek grazia gehiago dauka. Eta, bueno, bakoitzak dauka bere bertsokera. Eta zuen erreferenteak zer ikusia dute zuen favoritoekin? Bai. Bai. Nirek bai, nik esan dituan erreferenteak, bai ziren nire, favoritoak, gehien gustatzen gustokoenak edo. zitzaizkidanak eta zaizkidanak, haiek direlako. Claro. Baina hori ikusten oso eskolako patian, ez? Osa, ospatzen duten ume gola, mutile gola, Ronaldoko ospatzen duen arabera, edo normalean Eta ez da zuen bere... favoritoak? Bai, bueno, ez niri urteekin aldatzen joan zaizkit favoritoak. Lehen ziren Peñagarikano Gaina, Maian Lujanbio gaur egun ere bada, baina gaur egun aukeratuko nituzke, adibidez Julio Soto bat, Bizkaia Maian Jon Uria bat, Beñat Gaztelumendi, eta bueno. Eta gero agian oso zagunak diren bertsolariak Iker Zubeldia bat, Gipuzkoarra, bera baserritarra asko gustatzen zait. Baina erreferentea hartuko nuke, nik adibidez niri gertatzen zait, online ikusten dudanean bertso saio bat, bertso sariketa bat, niri horrek sortzen dit, egiten zait erakargarria, eta niri dut hori egin enkarterrietan horregatik bertso saioak antolatzen ditu. Bertso poteoa. Bai, hori da, baina Eta ikusten noiz da ditudalako hurrengoa? eta ematen diatelako inbidia, egin dute ez dakizar sariketa bat edo bertso poteo bat, eta
Urrenkoa, hitz egin behar dute lagun batekin, baina orain, otsailean izango dela uste dut. Apuntatu gari. Otsailean, bai, Data. bertsopotia. Otsailean. Bertsolariak sorpresa. Eta bueno, bertsolariak zaretenez, bertso bat egin duzu Astotxo podcastera, ez? Nik ideia bat pentsatu. Yes. Ba, txarto. Ba, nahi duzun doinuan eta neurrian, pentsatu zazu eta... Txarto. Benetan, bertso bat bota behar dugu. Nik Bai. txikian pentsatu. Baina txikia, a ver, ez bota en plan el pedazo de txapa. Ni serio, Aitor. A ver, zentrate. Mesedez. Orain jarriko dugu danborra, ti, un piano en plan... Atzera kontua. Destensando. Hori da. Destensando. Mesedez, zelako arduraduna, una estufa, por favor. Listo? Bai, saiatuko gara, ez? Maierdian daukagu jarrita astoa, badazpadan nekarren buruan kaskoa, bereiztu guran eban bedarta lastoa, ta ea utzi dugun gure arrastoa, ta ea utzi dugun gure arrastoa. Hemen gaude gubiok galderen peskizan, eta elkartu gara bikotean gerizan, horrelako gehiago behar da bizitzan, irri egin dezaguta astoak izan, irri egin dezagun tastoak izan. Eskerrik asko bikote, Bai. Zeu eri. Bai, oso eskerrik asko ondo, zeueri. eta oiango gara bertxopoteetara, Oso ondo. Hori edo espero saiatuko dugu. gara, Hori da. Hori espero dugu. eta gaur egun arte. Oso ondo. Eskerrik asko. Inciso, beste gauza bat. Pentsatu behar duzu galdera bat, eta esan guri apuntatzeko urrengo gonbidatu erantzako. Ez galdera bat en plan, Baina- zelan zaude, Edo ez. egin dezatela. Baina mikroari, badakigun no? orden Ez. gonbidatua edo... Sorpresa. Sorpresa, horrengo galdera. sorpresa. Vale, baina orain egin behar dugu Bai. galdera. Imanolek egingo du. Oso ondo, Imanol. Datorren gonbidatuari izateko, edo galdetzeko. Bai. Baina zer da, Galdera. Nahi duzu. Galdera. Edo zer, bai. Galdera. Ez dakit egia esan da, ez dakit zer galdetu. A ver, Aitor. Ez Ideia. Bueno, ikusi A ber, abion podcasta- artean egin. Hitz egin Podcasta eta zerakoa egin. den, bueno. Vale, venga, oso ona. Instagram Instagramerra zara? Hori da. Instagramerra Vale. zara? Instagramer. Oso Hori da, ondo. bai. Bale, baina zer da Instagrama izatea. Instagramerra? Ez Bai, da sortzen adena En duena... plan, top. Edan, ea dena Top, jartzen top. duen. Ah, bale, Bai, top, bai, top. bi Vale. milioi jarraitzaile eta horrelako. Bale, galdetuko diogu Hori urrengo da. gonbidatuari. Venga, Eskerrik ba, asko bikote. Eskerrik asko. Gero arte, agur. Bai, agur. Ondibili eta astoak izan. izan. Astoa.